Gabon, parkatu dan hori berandu txunatu simposium baten egon naiz unibertsitatea. Ez tozu jakingo, baina ni katedratikoa naiz. Catedrático de Historia Contemporánea y Extemporánea. Alan dino nire tituloa. Eta bueno, albeko gazte hauek deitu zidaten, ia etorriko nintzen ona klase magistral bat emotera. Eta zelan esan dezen zoiei bat, eta hemen hago. Baina nire tesi mardula horrik usten dozue, liburu bi, tomo bi kotesia daukat, eta osoripe lasai ez dugu egingo eta, laburpentxo bat egingo dugu. Horretarako nire 6 ikasle ekarri dudaz gaur, laguntzeko apurtxu bat, eta euren laguntzarekin historiaren errepaso txikitxo bat egingo dugu hautzen. Bueno, akizu lanpetutan nabek da, urduri samarbe baita. Hori laburpentxo bat egingo dugu eta behin hamen batuta hasi gaitesan, ezta? Eta azteko bertsolari bi edo ikasle bi hobeto esan da ekarriko doaz aurrera, etorri Andoni eta Aitor mesedez. Historia ikusten hasi beharko gara eta nondik hasiko gara hasieratik, ez dago besterik. Badaki beste teoria batzuk eta badaudela, baina nire ustez hasiera genesian dago. Genesia da hasiera. Eta hor, Adan eta Eva izan genituen, mundua sortzen hasi zirenak. Amendeko guz, Adan eta Eva. Andoni Adan, Aitor Eva. Bueno, hemendeko guz Adan eta Eva, eta zagarra emongo dutzen, ia mundu ere ekitzen hasten diren. Aiba zagartxu bat zegoen. Ara, sagar bat, sagar gozo bat, sagarra gozoa beti. Neure eskutan jausitan izer egin ezin erabaki. Eskeni behar diot sagar bat, horrelako gizon bati, tori koska bat egiozula, baina poliki, poliki. Alako ahots xamurrarekin, ez nazazula engaina. Ahotsa dezu zetazkoa eta suge gorrien mingaina. Naizta sagarra eskeni neri, enuke nahi ala jaina. Zigarrilloan nahi odet kasi, erretzen zaila da baina. Ai, Adan, Adan beti bezala, mingain eta buru bero. Zuk sagarrari uko egiterik ez nuen asko espero. Zigarrillo bat nahi zenuke, zu ematerik balego.
jan sagarra gero bestea, eta zigarroa gero. Eba bihurri honek badauka traturako esperantza. Sedukzioko arte horretan trebatua dago antza. Bale sagarra onartzen dizut, naiz izan mila zalantza. Eta koskere egingo diot, baina zuk horria altxa. Hau nahi aldezu ba hausetori, kumplitu zeure apeta. Baina horrek badu bere baldintza, bere arau bat gordeta. Ni zuri eman zuk neri eskatu, trukea hori da eta. Ustekabean asmatu dugu lehenbiziko hipoteka. Oraindik ez gera liatu eta ez bota olako gauzikan. Zuk emandako sagarrarekin enago bate pozikan. Ez du zapore gozorik eta ez du zapore gazikan. Eba hau ez da baratzakoa, eroskikoa baizikan. Zuaitz azpian zerra jola du, eroskin zegon ala hor. Nik eman dizut tazuk onartu, behar zenidan derrigor. Eskaini dizut eta koska bat, zuk egin diozu jator. Gustoan faltaz gutxik eskatu, gozoa ondoren dator. Baratzan ez da sekula izan, baina egin nau hortuko. Neronek ere ibili nahi dut, eba zer horren gertuko. Goazen hemendik ohe batera, aukera izan orduko. Bestela kainta berez dira, sekula saltan sortuko.